Otra cosa, pero bueno, aprovechando el evento, vais a conocer un nuevo candidato que es Alfredo Etxeberria. Bueno, ongi etorri Erugartarregi eta kanpotik etorri zeaten egin bebe. Ez nago ikuta horren beste prentza horrean hitz egitea, baina bueno, saiatuko naiz. Bueno, nik lehenengo, espaldianik nago eskualde betetzenean, betidanik jarraitu dut udaletxeko goraberak, legislatura ezberdinak. Eta beti dut garbi, bertan sartzen da jentia lanean. Hortan, herriko jentia zinemotzi moduan edo akaten moduan sartzen da lanean, banik, aparteko meritu eman dietan gure alderdiko hori eta beste alderdiko hori zatik. Segulago esfortzua suposatzen du horrek pertsonentzat. Etxe mailan, kale mailan, eta bon, nik danei, alderiko guztiei, eta bereziki gure alderdiko hori zoriontzia eta eskerrak ematean nioke lehenengo puntu moduan. Jarraitzeko, bueno, elgoibaren urtetan zehar, osea esan da moduan, udaletxea beti egon dago, udaletxeko talde nagusiena beti izan da guria, ez? Eskualde ejertzaileak. Eta eskualde ejertzaileak hau ulertu egin du eta beti saiatu da eraikitzen lantalde potente bat. Eta oinguan bai, hortan gabiltza. Guk ulertzen du, udaletxea aurrera emateko lantalde ondako badia da, eta arlo ezberdinetan sartu da jentia, ulertzen da jentia, hau da, arlo ezberdinetan geratzeko. Orduan, oraingoan, berdin, oraingo filosofia, oraingo berbera egin gabiltza lantaldea osatzen. Zerrendak eta programak aurrera ezagutuko ditugu, ondiokan lantzen nahi gara, ondiokan denporia dago apirilea arte. Baina, bueno, ematean nahi dudan mesua da, osatzean nahi dudan mesua da lantalde sendo bat osatuko dugula, ulertzen dugulako zindan gure responsabilitatea udaletxe bat gidatzea eskuan. Udalak gidatzea eskuan. Saiatzeko eskuan gaur, joko horrekin hemen gaur egoitaren egotia, prentzaurreko ematean aparte, gero uri batzar bat gaur. Egunean zehar, herri mailan agente aktibo ezberdinekin egon da batzartu. Bai udaletxe mailan, bai herri mailan, enpresa munduko gentiakin, eskola munduko gentiakin, kultur munduko gentiakin, gaztiekin. Orduan, batzar hauen asmoa esan, batzar hauen idea esan, bera joko hori herritaren gertu egotia. Eta herritaren gatik ezagutzia barriko gora bera. Zeintzu dira arazoak, ze behar dauden, egoeria ezagutzia. Eta bueno, hori nik uste dut gaur idea garbi batik indo jala, goe batik. Eta bukatzeko esan duten, bi puntu esan dut. Nire asmoa da hurrengo legislaturan herri lana, herriko gentian gandik atalatzea hau dakin honena, hau da. Gentian parte hartzea landu. Eta elkarren arteko harremanaren bitartez, ideak eta asmoak ezagutzera emanaz, udala eta herritarren elkarlana sakondu. Hori izango da nire asmo behar bat nagusien esatikan. Herriak oskoa beratzadia, ideietan, asmoetan, eta laneako gentiatzuko egiteke, eta bueno, guztot lan asko egitea. Eta gero bukatzeko gauza bat eskatu behar dani, nire buruari lana eta errespetua. Eta nik guztot lana eta errespetuak lan egiten bada udaletxean. Hau betetzen baditugu, denen ordezkaritza lortzeko eta egoibarren merezi dituen emaitzak lortzeko baldintza betiko dugu. Egoibarren merezi dituen emaitzak esatean edotena da alderdi politiko guztien arteko elkarlanan bitartez eta errespetuan bitartez lortu dezakegula emaitza onak egoibarrentzako. Eta bueno, nik beste ikiztak esateko jarraizan egon gobera
ni suportatu horrengoan egoerako korresponsalekin bakarrik. Eta, bueno, ezagutzera nago, bere unina ez danean ezagutzera nago ditugu lantaldiak eta programak eta baina, jakin, lantalde sendo bat osatuko dugula eta hurrengo lorketarako garantia bat emango dira. Beste